Baina, nondik hasiko gara? Lehenik ikusi zer hobetu behar dugun. Ze subentzio dauden ikusi behar da. Zer finantzaketa behar dugun. Inbertitu efizientzian errazagoa da orain. Egin zure hobekuntza plana, ezagutu behar duzun finantzaketa eta eskura dituzun laguntza eta kenkariak. Sartu birkaitze eraginkorra.laboralkutxa.eu simulatzailean. Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur urtarrilak 8 astelena elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan Mirari Etxeberria gurekin egongo da, Iruñako Gazte Orkestraren zuzendaria. Orkestraren ibilbideari buruz hitz egitera datorrena eta Gabonetako galaren inguruan. Baina horrekin hasi baino lehen, goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1888an, Julene Azpeitia, idazlea eta ikastolen bultzatzailea jaio zen Zumaian. Urte batzuk geroago, 1918an, Woodrow Wilsonen 14 puntuak publikatu ziren, Nazioen Ligaren oinarri. Egun berean, baina 1959an, Fidel Castro kubatarrak Santiago de Cuba berenganatu zuen eta Kubako iraultza gauzatu zuen. Eta bukatzeko, 1974an, LPEE erakundeak petrolioaren prezioa estabilizatzea erabaki zuen Ginebran, baldin eta herrialde industrializatuek inflazioari eutsi eta konpainia handiek bere etekinak gutxitzen bazituzten. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Larunbatean, alde batetik Tutunplatz bakarrizketa Altsasuko kulturetxean. Jon Plazaola bere sorlekura bere sehaskara itzuli da Tutunplatz humorezko ikuskizun berriarekin. Taula gainean bere lehen agerraldia egin zuenetik 23 urte pasa diren honetan, berriz ere stand-up formatuko bakarrizketari heldu dio. Hori bai, 23 urte zaharrago, 23 urte jakintsuago eta 23 urte kabroiago. Ikuskizunaren promozio esku oinarriak zehazten duenez. Arratsaldeko 7:00 8 euroan eta lehiatilan bertan 10 euroan. Beste alde batetik Olaia Intziarteren kontzertua, Totemen. Olaia Intziarte etena ez da dena, biran Totem aretoko oholtzara igoko da urte hasieran. Arratsaldeko 8:00 hasiko da kontzertua, eta Ester izango da kontzertuko artista gonbidatua. Sarrerak 10 euroan eskura daitezke. Jarraian, sormen lantegiak familiartean. Jarduera plastikoa familiartean. Arte plastikoetako hainbat baliabide landuko dira irudimena akuiatzeko eta norberaren alderik sortzaileena indartzeko. Goizeko 11:00 ordu batak arte, Iturramako Zibiboxean. Bukatzeko liburu magikoa izeneko ipuin kontaketa. Txikitan abandonatutako etxe batean sartu ondoren, gure ipuin kontalariak liburu magiko bat eskuratu zuen. Horren laguntzaz, Lolo ezagutuko du, oheazpian bizi den monstruo bat, haurren beldur dena, eta Margarita, gaiztakeriarik egiteko gai ez den sorgina. Zabalguneko Zibiboxean arratsaldeko 6:00 7:00 arte. Igandean, Urargi ikuskizuna Uharteko kulturetxean. Antzezleek bi elementu magiko erabiltzen dituzte, argia eta ura. Mundu poetikoak argitzen, eraldatzen eta marrazten dituen argia. Bere izaera urduri eta aldakorrarekin bidaia sentsorial batera gonbidatzen gaituen urak. Argiari uretan islatzea gustatzen zaio, gardena baita, ispilu bat bezala. Ondoren espazioa margotzeko. Ikuskizuna arratsaldeko 5:00 izango da, Uharteko kulturetxean, 3 euroren truke. Ikus ditzagun gaurko egunkariko azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, Nafarroko justiziak 23,5 milioi ditu blokeatuta.
Bahituarekin, kalte ordainekin eta isunekin zerikusia duen dirua da. Ordena zibilak bakarrik non banku arazoak zuzentzen dituen 10,8 milioi euro zituen irailean. Argazki nagusian osasuna sailkatzen duen golaren egilea den Arnaizen ospakizun adirazkorra. Titularrean osasunak sufritu egin du kopan jarraitzeko. Eskuineko berrietan, alde batetik, gaur egun dauden 152 euskal presoetatik 23 hirugarren graduan daude. Bestalde, boteretsuak emakumearen sexu-esplotazioaren aurka borrokatzen dute. Azkenik, Iruñeko udaleko behin-behinekotasuna 132 iristen da. Albiste horietan, alde batetik, San Nikolaseko kanpai baten bafada kalera erortzen da. Bestalde 2024 urtea nobedade literarioz beteta dago. Diario de Navarraren titular nagusian 100 gizon inguru poliziaren zaintzapean daude Nafarroan, genero indarkeriagatik. Argazki nagusian Jose Arnaizek Castellonen aurka jokatutako 0-batekoa ospatu du. Titularrean final 8renetako atea irekita. Luzapeneko 107. minutuan osasunak Castellonen aurka sartutako golak pasea ematen dio. Eskuineko berrietan, musukoen erabilerari buruzko argitasuna eskatzen dute adituek. Goiko berrietan, alde batetik, euria eta elurra itzuliko dira asteazkenean. Beste alde batetik, zergatik jaisten dira eskolako notak? Azkenik Miguel Berueteren horma adimendunak. Gara egunkariaren titular nagusian, adituek hipoteka gastuak lehenbailen auzietara eramatea gomendatzen dute. Ebazpen judizialaren arabera, bankuetxeek gehiegi kobratu zituzten 2019 urtea baino lehen sinatutako hipotekak. Argazki nagusian, Atletikeko jokalariek besarkada bat eman zuten gola ospatzeko. Titularrean, Atletik, Erreala eta Osasuna final 8renetara iritsi dira. Ezkerreko berrian, Euskal Herria Euskaldunen atxikimendu sentimenduan gailentzen da. Beheko berrietan, alde batetik, mundu berrien izpiak, sarraila zaharren atzetik. Datorren larun batean, sarek eta etxeratek deitutako manifestazioak aurten ere Bilbo hartu aurretik etxera bertso jaialdiak 700 lagun elkartu zituen Oiartzunen. Bestetik 40 urte txapela hil ondoren estatuak blindatuta jarraitzen du. Bukatzeko artefaktuan, alde batetik, Mitterrand koroarik gabeko erregea hil zen gaur bezalako egun batean duela 28 urte. Bestetik Europak Espainiako estatua zigortzen du Mikel Iribarrenen kasuarengatik. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, sufrituz baina aurrera, osasunak Castelloneri 0-1 irabazi zion. Alboko berrietan, batetik Gabriela Reyesen desagerpena argitzeko eskatu dute 100 lagunek Iruñean. Bestetik, elkarri laguntza elkarteak jakinarazi du kalean lo egiteak egunerokoa asko zailtzen diela kalean bizi diren pertsonei, baina aterpe bat ematea ez dela aski izaten. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, astelena, atertzera egingo du orduek aurrera egin ahala. Goizean tarteka euria egingo du, batez ere iparraldeko eskualdeetan. Baina arratsaldean atertzera egingo du. Elurkota 600 eta 800 metro inguruan egongo da goizean. Zeruan aurreko egunetan baino ostarte gehiago ikusiko dugu. Hodeitza saretuago egongo baita. Temperatura maksimoak 5-9 graduen artekoak izango dira. Eta barnealdeko zenbat lekutan izotza egingo du goizean goiz eta gauean, batez ere mendi inguruetan. Haizeak iparraldetik joko du hasieran, baina arratsaldean baretzera egingo du eta ekialdera aldatuko da. Bihar, asteartea giro hotza, baina oro har lehorra. Neguko temperaturak, izotza espero dugu lurraldearen zati handi batean, eta behe-lainoa sortuko da goizean goiz bailara batzuetan. Goizean hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira. Arratsaldean hodeiak ugarituko dira, hegoaldetik hasita. Kaixo eta ongi etorriak gaurko elkarrizketara, oraingoan Mirari Etxeberriarekin gaude, Iruñeko Gazte Orkestraren zuzendariarekin. Kaixo Mirari. Kaixo, egunon.
Badakigu 2017an sortu zela orkestra hau, 20 urte zenituelarik. Baina nondik ateratzen da orkestra hau sortzeko ideia? Ni ari nintzen biolina ikasten Iruñako Goi Mailako Kontserbatorioan, eta oso kontserbatorio txikia da, eta gure artean denak ezagutzen ginen eta lagunak ginen. Eta nik gazte orkesta askotan jotzen nuen, adibidez Euskal Herriko Gazte Orkestan, eta okurritu zitzaidan, inolako espektatibarik gabe behin probatzea zuzentzen. Eta urte batean izan ginen 21 pertsona, eta ideia asko gustatu zitzaion jendeari, eta orduan hurrengo urtean 60 ginen. Orduan, nire lagunei esker izan zen egia esan. Eta zer izan da zailena? Orkestra sortzeko... Zailena orkesta hau sortzea bastante organikoa izan zen, eta oso ideia polita eta gogo askorekin egin genuen. Gero zaila izan da mantentzea. Ze orkesta batek diru asko eskatzen du, eta gu orkesta autogestionatua izanik, eta jende gaztea izanik, kostatzen ari zaigu denboran mantentzea proiektu hau, batez ere geroz eta hobeto egin nahi dugulako eta hasi nahi dugulako. Eta nola izan da, esan duzu 60 pertsona baino gehiago zaretela orain, nola izan da hazkunde prozesu hau eta nola kudeatzen duzu gaur egun? Izan da oso azkarra, eta orain funtzionatzen dugu musikari sare baten moduan, Iruñako musikari gazteen sare bat gera, eta proiektu ezberdinetan botatzen dugu informazioa musikari guztiei, eta irekia da nahi duen guztiak parte hartu dezake, eta proiektu bakoitzean musikari ezberdinak etortzen dira. Badaude batzuk errepikatzen dutenak denbora guztian, baino baita berritzen saiatzen dira. Eta, musikaz gain, ere badakigu zuen helburuetako bat hainbat balore transmititzea dela, eta nola integratzen dituzue balore hauek musikan? Musikari klasikoentzat nahiko ohikoa da bakoitza gure gelan ikasten egotea, oso individualizatua izatea ikasketa prozesua. Eta gure orkestan egin nahi duguna da talde lana landu, eta baita ere pentsamendu kolektiboa eta berdintasuna bezalako baloreak landu eta erakutsi gure musikariei eta baita ere publikoari. Eta nola transmititzen dituzue? Adibidez, ensaio prozesuan, saiatzen gara izaten oso ensaio prozesu demokratikoa. Musikari bakoitzak bere ideiak esan ditzazke orkestaren aurrean, hori ez da izaten oso ohikoa, ze normalean zuzendaria egoten da gainetikan, baina kasu honetan zuzendaria ni naiz. Orduan ni ikaskide bat naiz baita ere, eta guztiek ikasten dugu prozesu honekin, ezta, gure iritzia ematen eta hobetzen taldea guztiak batera. Ikusi dugu aurtengo Gabonetako galak Urgoiena Urbarrena izena duela. Nondik ateratzen da izen hau edo ze esan nahi dauka? Begira, Urgoiena Urbarrena da kopla batzuen hasiera eta dator Nafarroako ohitura zahar batetik. Eta nire ama deitzen da Junkal Guerrero, eta baita ere koru zuzendaria da eta koru konpositorea, eta bigarren zete honetan Nafarroako eta Euskal Herriko konpositoreen lanak landu genituen. Eta oso polita izan zen, nire ama etorri zen estenatokira, eta esplikatu zuen pixka bat ohitura hau, eta esan nahi du Urgoiena Urbarrena, ze gure herrian euri asko egiten du, ezta, eta gero badoa ura lur azpitikan. Eta hitz egin zuen urte hitzaregi buruz, ze azkenean urte berri on, urte hitzak dauka ur hitza baita, eta nola gure hizkuntzan denbora eta ura oso lotuta dauden.
Eta horregatik deitzen da horrela gure kontzertua. Eta, ere kontzertua bizatitan banatua dago, zergatik dago horrela estrukturatua? Izan zen eszenatokia mugitzeko egia esan batzuetan logistika kontuak oso importanteak izaten dira. Eta bigarren zatian, Iruñeko Orfeoi Txikiarekin kontatu genuen, orduan eszenatoki guztia mugitu behar genuen, eta bigarren zatian egin genituen koru lanak. Ere ikusi dugu badaudela musikari batzuk bakarlari gisa jo dutenak. Nola aukeratzen dituzue musikari hauek? Oraingoan izan zen lehenengo aldiz egiten genuen hau, geneukan ideia gure musikari propioak bakarlari bezala aritzea kontzerturen batetan, eta horregatikan orain dela ja urte batzuk COVID-aren garaian, ireki genuen espazio bat, non gure musikariek bideoak bidaltzen zizkiguten, proposamenekin solista moduan aritzeko. Eta erabaki genuen Bizent Barbeta gure tromboi jolea, baina baita Bombardinoa jotzen duela Pamplonesan, oso musikari ona dela, eta erabaki genuen bere izatea gure lehenengo bakarlaria, eta plazer bat izan da, ondo ezagutzen dugun musikari batekin lan egitea, eta jendeari asko gustatu zitzaion. Gero ere, aipatu zu lan egin duzuela hainbat konpositoreekin, nola izan da haiekin elkarlana eta zer aportatu dute zuen orkestrari? Aipatu dizudan bezala nire ama haietako bat da. Orduan ni txikitatikan ezagute izan ditut konpositore hauek, Xabier Sarasola, Josu Elberdin, Eba Ugalde, nik txikitatik ezagutu ditut personalki. Orduan hori ez da oso ohikoa musika klasikoa lantzen dezunean, normalean konpositoreak hilda egoten dira. Orduan niretzako plazer handia izan da, ezagutzea beraiek, eta orain dela denbora dexente nekien musika, lantzea eta adibidez Iruñeko Orfeoi Txikiko aurrekin, ziren 6 urteko aurrak, eta da pasada bat ikustea nola hain haur txikiak nola hartzen duten musika eta egiten duten berehala, eta berdintzaile izatea euskeraz, edo erderaz, edo inglesez, berdintzaile eta hori ikustea oso polita da. Zaila izan da haur txikiekin lan egitea? Hombre, begira, aipatu nahi dut, Teresa Prestegia beraien zuzendaria egiten duen lana astero, niri iruditzen zait pasada bat, ze azkenean gaur egun aurrak daude, aurrak dira eta noski beraiek nahi dute korrika egin eta jolastu, eta ez da oso ohikoa oraintxe bertan 6 urteko haur batzuk egotea eserita eta kontzentratuta astean 2 aldiz, 2 ordu terdiz. Orduan hori da kriston lana. Niri asko gustatu zait beraiekin lan egitea, hasieran izan zen shock bat, zen niretzat lehenengo aldia zen, baina esan dizudan bezala, oso polita da ikustea nola beraiei ere musika gustatzen zaien, eta hori hartzen dute eta ez dute askatzen. Esan duzu lehen orkestra hau autogestionatua dela, zein izan da honen inguruan, honen ondorioz sortu diren erronkarik garrantzitsuena? Erronka handiena da dirua lortzea. Ze guk oraindikan ez dugu jaso diru laguntza publikorik. Lehenengo aldiz eman digute diru laguntza pribatu bat, eta oso kontentu gaude, ze udara honetan egingo dugu proiektu bat Baztanen, eta gure helburua da, nolabait, gu hazteko eta denboran zehar irauteko, edukitzea laguntza publikoa momenturen batean. Eta etorkizunari begira, zein uste duzu izan daitekela orkestra honek lortu dezakeen helbururik altuena?
Niri iruditzen zait, Nafarroan eta Iruñan, orain daudela proposamen kultural asko, eta gure funtzioa da, gazte orkestra bezala, gazte musikariei espazio bat ematea. Eta oso importantea iruditzen zait kulturan, gazteak eta umeak laguntzea ze hori izango da etorkizuna. Orduan, nire nahia izango litzateke, prozesu guzti hau lotuta egotea. Ikasketetatik, gero bizitza profesionalera arte. Eta ze proiektu horrela ja bukatzeko, ze proiektu dituzue buruan etorkizunerako? Dauzkagu proiektu dexente, orain otsailean egingo ditugu kontzertu batzuk Iruñan, Logroñon eta Burgosen, dantza eta pintura baita eskainiz, eta gero esan dizudan bezala, udaran, Baztanen, abuztuaren 1-tik 10 egingo dugu Printzesa Horia ditzen den proiektu bat, eta izango da aste musikal bat, eta kolaborazio eukiko ditugu Baztango hainbat talderekin, adibidez Baztango haur abeslariarekin, edo txistulariekin eta gaitariekin, ze nahi deguna da aste batean zehar gure musika Baztango biztanleekin konpartitu. Bale, mila esker gurekin egoteagatik eta zorte handia izan zuen proiektuekin. Mila esker. Bueno, Beste bat arte. agur. Agur. Bueno, gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara elkarrizketa eta eduki berriekin, eta egun ona pasa. Agur, ondo izan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxe bizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus.